Ongi etorri, eskerrik asko etortzeatik. Kaixo. Bueno, ongi etorria, Inez, kaixo, ondot, zure bai. Bai, zuek sortu eta sortu, beti martxan. Ez da? Bai, aizue, eta gainera, ilusio egiten digu bereziki, ze ez gen, orain arte ez dugu opera egin duen inor elkarrezketatzeko aukerarik izan. Zuek espero zenuten inoiz opera antzeslan bat aurkezterik? Bueno, ez da, a ber, eske badirudi orain jarri garela opera bat egiten, eta operak badauka ez da hitz hori grandilokuentea inkluso dirudiena, baina guri egia esan prozesu guzti honetan lurrasko eman digu opera kontzeptuak, ze bagenekien egingo genuela zerbait eszenikoa musika eukiko zuena, baina etzela kontzertu bat izango, eukiko zuela dramaturgia, baina etzela antzerki obra oiko bat izango, eta opera zera baden arte desberdina balde biltzen dituen katxarro eszeniko hori, horrek eman digu. Zera bai lurreratzeko gure mente divergente fantasiosoa. Oso ongi, oso ongi. Xanti ikusten dugu horrek kartela, ez da badon opera postdramatikoa, bost kuadrotan hori da irakurtzen duguna. Zer kontatzen du opera honek? Ba, bost kuadro die. Operako aktue kuadruek, aktuei kuadro ere deitze zaie, eta guk indeun ikuskizun honek bost kuadro dauzke, nolabaiteko kolorien dramaturgia bat ibili deu oinarri bezala, eta bost kuadro, bost kolore, bost mundu, bost kontakizun ezberdin, eta oso esperientzi sensorial bat taula gainien, eta hoxe. Bai, bost kuadroetakoa bada operaren, esken ikustu badonen hitz klabea opera baino jakeoa badela, ez? Jakeoa? Jakeoa. Orduan aldatu behar dugu denetan? Bai, ez da. Jakeoa. Alegia, opera entzun da imaginatzen duzuen hori ez den beste zerbait izango da badon. Ez, orduan, opera batek bost kuadro eukitzen du obertura bat, eukitzen du rezitatibo bat, eta horrekin jokatu dugu, baina beste modu batera egin da. Deseraiki eta gelitzen den zatitxo horietatik zerbait propioa eraiki. Ondo, nahi duzu horri buruz hitz egiteko zuzendariarekin hitz egingo dugu. Zuzendari senyora hemen aldago. Marina Suárez, arratsaldeon. Kaixo, Marina. Arratsaldeon. Aizu, Marina, zure izena entzun dutenean pixka bat tenteago jarri dira, Badaki ez ez. Lasai esirita zeuden, baina horla egin dute goraka pixka bat, Bai, eske latigoakin ibili naiz, prozesu guztian. Marina, zuri galdetuko izugu, zer esan nahi du opera postdramatiko kontzeptuak? Postdramatiko hitzak hartzen du ohiko estrukturak edo ohiko antzerki formak eta beste modu batera erabiltzen ditu, ez? Ez da inbeste arduratzen tradizioak esaten duenaz eta ezagutzen ditugun formataz, baizik eta beste planteamendu berri bat proposatzen du, beste eraikitzeko eta sortzeko modu bat, eta askoz libreagoa eta bai, hortik ez, pixkat apurtuz ohiko formak eta beste gauza batzuk planteatuz. Hori da ulertzen dugun guk postdramatiko hitzaz. Badon antzeslana euskal kulturaren kanonak berriztatzera edo dator, ezta? Berrikustera dator, ezta? Zein dira kanon horiek? Totemak, ez? Zalantzan jartzera behintzat, ez? Euskal kultura entzuten dugunean, zerk egiten digun oihartzun, zer den guretzat euskal asterisko, kultura asterisko, eta zerrez, nork ematen dion autoridadea nori esateko zer den euskal kultura eta zer gelditzen den kanon horretatik kanpo, guzti horri egin diogu begirada kritiko esplizituki feminista bat, eta gaurkotu bat, hori guztia eraman genuen duela 2 urte eztabaida kolektibo batera, ia 50 agende kultural eta ezein kultural batu ginenean, eta ekefit, euskal kulturaren inguruko fikziozko ikerketa taldea sortu genuenean, eta ikerketa eta eztabaida eta hausnarketa saio horietatik atera ziren perlak, talde prototipazio taldeak edo aktore eta antzesle taldeak eraman dugu guzti hori, hausnarketa guzti horiek katxarro eszeniko bat sortzera. Zora, garri, oso interesgarria ematen du. Adibidez, eztabaida hortan ateratzen ziren gauzak, ez badiez, zein da plaza
zein da plaza euskal kulturan, nori egiten zaio lekua plazan, nori ez, tradizioa deitzen diogun horri edo, gu eraikitzen gaituen kolektibo hori ez da inoiz neutroa, eta gu hortan ere botere harremanak islatzen dira, eta nolakoa litzateke plaza ez balitz, plaza hegemoniko bat, edo plaza zen bat, genealogia zen beste bat, eta, bueno, horrateratzen ziren gauza pila bat jakeatzeko, ez? Xanti, bi etorri zarete, baina ez zarete bi bakarrik, nor gehiago izango zarete Oltzan? Oltzan gaude Ainara Gurrutxaga, Oiana Besga, Marina Suarez Bea eta Ines eta Bilok. Bai. Eta beste gorputz bat? Eta beste gorputzik gabeko pertsonai bat. Bai. Ara, bueno, hori ere airean geratzen da. Hori ere oso dramatiko gelditu. Bai, dramatiko. Oso postdramatiko. Aizu, Marina, eta zu nola azpimarratuko zenuke, aipatu ditugun izen hauen edo talde honen lana? Nola azpimarratuko nituzke, beraien lana esateuzu? Bai, nola ikusi dituzu? Ba oso guapoak eta oso sortzaile onak eta oso kide onak eta bai, esango nuke oso prozesu sakona, bitxia, berezia eta zaila bezain interesgarria izan da. Ze azkenean gauza asko eduki ditugu eskuartean, oso gauza ederrak, oso gauza pertsonalak, sakonak, eta horrekin kriston koktela egin dugu eta elenkoa egonda, eta, bueno, Oltzan ez daudenak, Oltzan daudenak, eta bebai prozesuan atzean dauden beste hainbat pertsona egon dira hor dana ematen, koktel hori ingrediente guztiak sartzen, maitasun handiarekin, eta bai, izan da kriston aventura, eta kriston esperientzia, bai, kristona, Bai, eta Marina, gainera, ongi hartzen baldin bagara bintzat, antzerkia dago, opera nolabait badago, musika ere badago, arte asko elkartu dira badon honetan. Hori dena koordinatzea, kudeatzea, zuzentzea, erraza da? Ez. Ez da irraza izan, baina ikasketa itzela izan da, esperientzia oso derra ere ulertzea nola funtzionatzen du guzti horrek, ez? Eta uste dut lanean hori guztia badagoela eta ulertzen dela ere, ez? Azkenean kriston makina bat sortu dugu, guztion lana batzen duena eta ikusten da, eta uste dut hor daola obraren interesa, ez? Nola batu gauza guzti horiek, nola eman forma bat, nola eman struktura bat, eta nola plazaratu eta nola konpartitu, ez? Orduan, oso zaila izan da, baina oso interesgarria. Marina, badon antzezlana asteburuan Donostian izango da. Gonbidatu gaitazu, luzatu gonbidapena. Zergatik joan behar dugu badon ikustera? Bueno, uste dut espektatibak edo operarekiko dauzkagun espektatibak apurtzen dituelako, eta oso interesgarria delako dauzkagun espektatibak apurtzea beti. Hainbat pertsonen bizio eta eta materialak eta sentipenak eta bertan daudelako, eta uste dut oso garrantzitsua dela ere, eta ikusten dela, eta kriston showa dalako ere. Oso ongi. Oso ongi, Marina, benetan mila esker gaur gurekin izatearen, eta zorte hon, hemendik aurrerako emanaldi guztietan ere. Eskerrik asko ongi izan. Eskerrik asko, Marina. Xanti, eta zuk nola jaso zenuen gonbita, parte hartzeko gonbita? Ni espekulazio fase hortan ere egon nintzen. Bai, hori da, Iruñako uharten egon ginen elkarrekin, da horra ziginen baita ere, hori, beste hainbat sortzailekin plazan inguruen bueltaka, eta fase hortan ere, aletxue jartzeko aukera aukinun, eta eroia prototipazio fase hau iritsi zanien, proposamen hau intziden armatroste honetan parte hartzeko, leheno aipa ditugun beste nire referente hauekin ere holtzan lanin ahal izateko, eta hortxe animau nintzen nire. Ines, zu antzezlea izateaz gain, musikaren komposizioaz ere arduratu zara. Bai. Ze lan handia izan da, nolako lan izan da zuretzat? Bai, lan handia izan da, baina naiz bakarrik egon. Badonek badaukada bertute bat, eta da, sortzaile desberdinen artean, bakoitzak bere txiki bat aportatuta guztion artean,
nirea bakarrik ez den, baina guztiona den zerbait handia sortzea, horrelako zerbait. Orduan, ni ez naiz egon bakarrik, musika sorkuntzen duki ditut ondoan bidean Lore Argarat eta Neriz Dueso, eta gero azken fase hontan oso gertutik lanean elkarrekin Patxi Suinaga, Patxi, osea, eskerrik asko. Eta badoneko musika nirea da, baina ez da nirea bakarrik inundik inora, eta bai nahi izan duguna izan da, bueno, espazio sonoro bat eraikitzeaz gain, musikaren bitartez ere kontatu nahi ditugun gauzak, ez? Eta, bueno, hor dago, gure fantasien artean dago 2024an banda sonora bilduko duen EP bat argitaratzea. Bueno, badon etorri da gure fantasiai egin bihurtzera, ez da? Eta, bai, baina batez be hori, Osea, iruditzen zait, badonen egoteko manera asko daudela, hasieratik egon dira saretuta sortzaile pila bat, eta izenak ez dira eta garrantzitsuena, baizik eta bakoitzak beretik jartzen dugun honekin, denon artean zerbait denona dena, eta inorena berez ez dena, ez? Zer nolako lana egin duzuen denok hobeto ulertzeko eta pixkatxo bat ikusteko bideo bat. Badaukagu? Ia. Badon, opera postdramatikoa. Zer gertatzen zaizu? Ez dakit ondo nola azaldu. Zergatik? Ez zaizkit hitzak ateratzen. Paisaian desagertzeko instrukzioak. Bat, joan zaitez zure herriko biribilgunera. Esaten duen, gehiegi ez espoileatu gure katxarroa. Ez dugu gehiegi espoileatu? Ez, gehiegi ez. Bueno, tamaina. Amu egokia. Aizu, orain arte aurre estrenaldia egin duzue, zemu estrenatu duzuela alegia, ezta? Bi gauzak, aurre estrenatu genuen eta estrenatu genuen. Biak egin dituzue. Biak egin Hori da. Eta zer moduz? Bai, hori Azpeitiko antzerkitopaketatan aurre estrenatu genuen, lehenengo proba bat jendiekin. Eta? Larri iritsi ginen. Bai. Bai, beti iristea larri. Zorren prozesutan beti da hori, baina bai. Lehenengo aldiz testagoen publikoekin eta horre ikusi genuen, bale, gugin deun da guain beste hilabetetan barnerauta egon gehan ontan zer da funtzionatzen da, zerrek ez, nun mejoratu daiteke, eta ja Gasteizeako beste erabaki potente batzuk hartu genitun, eta Gasteizen ja ikusi genuen, bale, hemendik da bidea. Orduan hauxe da arte bizilek eta hauxe da jira batek emango diguna, ez? Pixkanaka. Eta arte eszenikoak arte biziak dira, eta nik uste dut estreinaldi batean, badirudi askotan, ez? Estreinaldi batean prozesu bat amaitu iten dela, eta ni Erikakin hitz egiten genuen nian bezala, Erikaro Izora eduki dugu azken fasean aktore zuzendaritzan, eta beraekin hitz egiten, eta hortaz konturatzen nintzen, ez? Nola, estreinaldia ez den prozesuaren amaiera, baizik eta beste fase baten hasiera kasi, ez? Eta, bueno, joango gara poliki badon ezagutzen, badon maitatzen ikasten, badonen bizitzen joango gara elkarri tamaina hartzen, eta nahi dugu pentsatu publikoak ere lortuko duela hor bere lekua bilatzen, ez? Batzuetan erosoa, beste batzuetan ez horren beste, horrela da gu, eta horrela da euskal kultura, beti ez da erosoa, ez denontzat. Eta, bueno, hori azaleratzera ere badator badan.